argi dago Euskal Haur eta Gazte literatura aldatu egin dela. Niretzako 80ko hamarkada orain gaur egun irakurrita askoz matxistagoa eta sexistagoa iruditzen zaidala, igual bere garaian irakurri nuenean, nuen intzenean, ez neukan ez, ez kontsentsa feministarik, ez betaurreko morerik, ba, irentziko nituen estereotipo guzti horiek, ba, zurgatuko nituen, hasieran aipatu dan ume horiek bezala ze. Eta gaur egun irakurtzean, 80ko hamarkadako liburuak, ba, datuetetik haratago ikusten da, bai hizkera, orain asko zainduagoa, politikoki zuzenagoa dela, eta bueno, evoluzioa hor dagoela, nahikoa ez da, baina bide honean goaz. Nola imaginatzen duzu izango dela, 50 urte barruko Euskal Haur eta Gazte literatura, ez? Hori da planteatzen dizuetan galderatxo bat.